Aste hau uste dut gogoangarria izango dela. Egin duguna oso importante izan delako. Aste honetan inauguratu dugu System2 ordenagailu kuantikoa, IBM-ren ordenagailu kuantikoa Donostian. Orain nahi zuzen ere, hemen gaude, egoitza horretan gaude. Hau ez da importantea bakarrik ordenagailu hau benetako aurrerakuntza teknologiko indartsua delako. Horrez gain, honen inguruan ekosistema oso bat, sistema oso bat sortu da zientzia eta teknologia kuantikoen munduan. Eta sistema honi eta honetan parte hartzen duen komunitateari Basque Quantum, Basque Q deitzen diogu. Beraz, hau izan da benetan oso importantea, etorkizunean gogoratuko duguna. Egun berean, goizean egin genuen inaugurazioa eta arratsaldez elkartu nintzen hain zuzen ere komunitate horrekin. Egon ginen, entzuten zelako gauzak egiten ari diren, enpresak, ikertzaileak, erakundeak eta azkenean niri egokitu zitzaidan ekitaldia iztia. Astea ez da bukatu asteartean noski, ostiralean, arratsaldean ere bai, egon naiz EHUko kultura zientifikoko katedraren 15. urteurrenaren ospatze ekitaldian. Niretzat oso ekitaldi polita izan da. Besteak beste, 14 urtetan zehar katedraren zuzendari izan naizelako eta oso oroitzapen onak ditudalako. Eta naiz ez dudan parte hartu, ostiralean ere, arratsaldean hasi da jakinaldia, zientzia jaialdia, ostiralean hasi dena eta larunbat goizean jarraituko duena, hain zuzen ere, hau ere bai kuantikaren inguruan. Honekin nik uste dut oso aste benetan betea izan dugula.